ematia nahi diet, gurekin antolatzen ari dian, beste elkartieri eta ere bai, merkatarixeri, Bizilaberi, Bizilaben parte hartzen daben gaztieri, Bizilaben parte hartzen daben enpreseri, ikastetxieri, Egur Arte tailerrari, eta seguramente bat ematen gustuko jak, baina bueno, egun hontarako parte hartzen daben beste eragile guztieri ere bai, eskerrak eman, ez? Bueno, eta bi ekintza batez ere egingo ditugu. Bigarren aldixa da erakusleihoetan emakume zientzialariak aurkezten dituguna, eta gero beste ekintza bat egingo duguna da eskoletan ere bai 12-13 urteko gaztetxoeri, pilula batzuek emango jakuez, zientzian da, pixkat, suspertzen hasteko, bai. Nik bi ideia pixkat neri osatzeko alde batetikan, emango diala pilula horiek ikastetxeetan 10-13 urte bitarteko nerabieri emango zaizkie, eta ingo dute Bizilabeko emakume zientzialariak eta Elgoibarko emakume ingeniariak izango dira hori gidatuko dutena. Guretzako garrantzitsua da, Elgoibarren zeintzuk, ez, identifikatzea pixkat zeintzuk dian, emakume horiek eta, gure herriko nerabiak ezagutzia eta identifikatzen jutia, gero rol horietan ere bai apurtu ahal izateko, ez? Eta horrekin batera ere esan, aurten bigarren edizioa izan da aprobetxatu dugula emakume zientzialariak, bai nazioartekoak, baina gehiago gerturatzeko eta Euskadi mailako emakume zientzialariak bistaratzeko, ez? Uste dugu danak bistaratu behar ditugula, baina gertukoak identifikatzea askotan errezagoa dala edo gertukoa baitzen zaigu eta igual pizten digula interes gehiago eta beste bueltatxo hori eman diogu, bide horretan bistaratu ahal izateko. Bueno, honek daukan garrantzirik handiena da elkarlana. Esan dizueten, eragile guztiek parte hartzen dabelako batez ere. Baina bai bereziki eskertu nahiko nitzuke eta balorian jarri nahiko nitzuke merkatarixak ze, dagoen egoera egonda ere bai, kapazak izan dira, erakusleiho hauetan eta, emakume zientzialari bat aurkezteko bai, hainbat, merkatari parte hartu dabenean. Eta bueno, gainera emakume zientzialariak ere bai bistaratu behar ditugu, ze egoera hau, COVIDak eragindako egoera hau, ez da erreza izan eta batez ere, eurentzako, potentzian jarri behar ditugu, bai. Y yo, sobre todo, dar las gracias a todo el comercio de Elgoibar, a los 15 comercios que van a participar en 16 escaparates por ayudarnos a poder visibilizar a la mujer científica.